mintzorduakeko saioak egiten hasi gara. Patzia, azaldu mesedez zelan okurritu jatun, ideia hau, edo zein izan dara abia puntua, ardatza, eta nora heldu nahi dozun, zein da ibilbide osoa? Bueno, mintzorduak berez, euskeraz hitz egiten dugunon hitzorduak dira, edo izan nahi dute, eta gure helburua da mintza praktikaren alorrean sortzea gune batzuk eta une batzuk euskeraz hitz egin da euskeraz hitz egiten duen jendea entzuteko ere bai. Mintzorduak izango dira jendea hizketan jartzeko momentuak. Eta jendea hizketan jarri nahi dugu entzuteko, entzumena lantzeko, ulermena lantzeko, gai interesgarri buruz hitz egiteko, eta horrela binaka jarriko ditugu euskaldunak hizketan. Helburua zein da? Helburua da elkarrizketa horiek bai sarean entzutea eta ikustea, eduki interesgarriak sortzea, eta era berean Mintzanet gure proiektua jendartea erraztea, pantailak, elkarrizketak, jendea lotzen ditu Mintzanetek, eta nahi ditugu pantailak eduki euskaldunez betetzen joan. Talde horretatik, helburua da batzuk eta besteak elkarrizketa horien bidez sortzea bideo luzeak, podcastak, pilulak, ikus-entzunezko pilulak, eta gure komunitateari astero Mintzaneten elkartzen diren guztioi beste zerbait gehiago eskaintzea, astero daukaten ordubeteko saio horretaz gain denbora hartu dezaten eta pantaila aurrean jarri, kaskoa jarri, paseo bat eman eta gauzak entzun edo ikusteko.